Arean naiz. Area pila hontan. Arez beterik ditut ametsak eta bilotza. Basoak harri eta harriak are. Lehen izan zen zerbaiten ondare. 1985ean hasi zian jardunaldi batzuk prestatzen, literaktu mizena zutenak, zenbait kulturetxetan, baino ordutik ona hasitzen joan den jaialdia izan da. Literaktun definituko nuke literaturaren inguruan jaialdi ezberdin bat bezala, literaturaren ganako hurbilketa beste disiplinaren eskutik ere planteatzen duena. Sarean egiten den jaialdi bat, hirian zehar espazio ezberdinetan garatzen den jaialdia da, eta nolabait mestizoa, literatura eta beste disiplinak uztartzen dituena. Arez beteri ditut ametsak eta bihotza. Musikak pixu handia izaten du beti, argazkilaritza dugu ere aurten, idazleaz gain bestelako artistak uztartzen ditugu idazlekin batera, ez? Aurtengo literaktumeko hasiera oso potentea lortu dugu, Bernardo Atxaga eta Anari izango dira batera, desertuko biztanleei buruz izeneko ikuskizun batetan, Bernardoren testuekin eta Anariren zuzeneko musikarekin. Gonbidatuen artean, Clara Sánchez, Dolores Redondo eta Petros Markaris, ez? Kalitatea eta irakurle ugari batzen dituzten idazle hauek ditugu aurten literaktumen. Lugaritzen ere, argazkilaritza, musika eta testuak, testu literarioak uztartzen dituen jarduera ere aipatzekoa da, Edipotoa, Nagore Legarretaren liburu, argazki liburu batetik abiatzen den jarduera. Jaialdia amaitzeko urtero bezala Benartegin saio berezi bat poesia Urumea bazterrean, kasu honetan mikroipuinak Urumea bazterrean, eta horren aurretik azkeneko urteetan egin dugun bezala musika parkeanen saio bat egongo da Tristan Crowley eta The Iser Companyrekin eguerditik hasita.